ez da lirateke, pues, paduretako landarerin nagusia. Eta ikusi aldezuenez, ibaiak analizatu daiteke oso moduz berdinaz, arresi vertikala eginaz, lehen ikusi dugun bezala, edo guaitak, edo harrietak jarri, eta bermatu bertako landarei egotu. Ibaia, gu aldarrikatzen dugu, ibaia bere osotasunean, ibaia ez dalako bakarrikan. Uri bilgoa, ura, asko ez ere gehiago delako, bere erkar, dual dela untada. Ara izurten duten magalak, eta goiko mendia, goiko errekasto guztiak, eta gu arro oso aldarrikatzen dugu. Reivindicamos la punta, porque el río...